Busturialdeak arazoak dituen eskualde bada eta baita ere potentzial handia daukana. Baina dudarik gabe eskualde honen ondarerik importantena bere jendea da. Bertako jendea da babestu behar dugun ondare nagusia. Eta hori abia puntua izan behar du eskualde honentzako edozein proposamena egiterakoan. Ezin dugu jarri eskualdea interes arrotzen menpe, baizik eta kanpotik egiten den ekarpen guztian eskualderen beharren zerbitzura jarri behar dugula. Hortarako argi dago instituzio guztietatik lan egin behar dela, ekarpen handia egin behar dela Busturialdea dauzkan arazoak konpontzeko. Garraioa, enplegua, etxebizitza, ingurua eta baita ere kudeatzeko daukan potentzialidade eta ondare erraldoia. Baina hori egin behar da beti jendearekin eta jendearentzat. Eta abia puntua izan behar da bertako herritarren borondatea aintzat hartzea. Hori da gure konpromisoa eta hori da instituzio guztiei eskatzen dioguna. Geur, Busturialdeko alkatiok, Iker Casanova batzar nagusietako EH Bilduko bosamailarekin bildu gara eskualdearen etorkizunaz eta aurrean ditugun erronka nagusiez berba egiteko. Aspaldidanik esaten ari gara, Busturialdeko gure herritarren etorkizuna eta ongizatea bermatuko duen plan estrategikoa behar dugula. Eskualde honen aldeko benetako apustua egingo duena. Gure eskualdeak kalitatezko enplegua behar du. Hemen errotutako enpresak, jasangarriak direnak eta ganera eskualdeko sozioekonomiari balio erantzea emango diotenak. Horren harira gaur eskualdeko enpresa desberdinetan izan gara. Tartean hemen musikan berton egon gara Ebaki enpresan. Bertako arduradekin biltzeko aukera izan dugu eta produkzioa bertatik bertara ikusteko aukera ere izan dugu. Lehen sektorea eta industria funtsezko oinarriak izango dira gure eskualdearen garapenerako eta kalitatezko enplegua bermatzeko. Batzuek postaleko eskualde bat eraiki nahi duten momentu honetan, guk Busturialdeko herritarren bizitzak erdigunean jarri nahi ditugu. Eta horrek erdian jarriko dituen plan estrategikoa aldarrikatu nahi dugu. Hemen lan eta bizi ahal izateko. Eskualde bat nahi dugulako.